Jon Larrañaga Urdailetak goi mailako fabrikazioa amaitu zuen 2003an. Pemeken praktikak egin ondoren, Lauak enpresan hasi zen mekanizatzen eta 2 urtetara Burnin produkzio gestio ardurak hartu zituen. Ingeniaritza dualarekin saiatu zen orduan. Krisi garaia zen. Industria Zurtzelain jarraitu zuen Bergaran 5 urtez, 13 pertsonako lantaldearen kargu hartuta. 2014an Azpeitiko lantegi txiki bateko jabeak jubilatu behar zirela jakin zuenean, enpresa hartu eta jauzia ematea erabaki zuen. 4 urte daramatza larra mekanizatuak erronkarekin. Bilakaera naturala izan dela dio Jonek. Makinetan lan egitetik taldea kudeatzera pasa zen, eta azkenik bere buruari erronka ezarri zion, aurreko lanetan izan ez zuen aukerari eusteko. Tailer xume bat, tailer potente bihurtu. Saiatua, bere buruan konfidantza duna, betidanik izan du bere kabuz aritzeko ideia. Beti handik eukiezen dut amets bat, izen dela niretzako lana itie, hobeto esan da, nik nahi deten era ematie gauzak, ez? Azkenien, hobeto geizkilo, nik nahi deten bidetik ematie, eta, bueno, hortako ikusten nun neure negozio bat eukitziek lagundu ingo zila. Eta, bueno, hori buruen naukela, azkenien tokazitzaiten, aukera atxo hau, eta esan nun, o gaur o sekula ez. Orduen, amets honen hasiera baten sartu naiz, eta espero dut ailatzi, ametsa bitia. 4 urtez dihardu ekintzailetza lanetan. Gogorra da, baina aldi berean guztiz betetzen duena. Barruan daraman grina baita. Zorionak Jon, segi horrela, ametsa egi bihurtzen.